Paskoaldeko hirugarren domeka. Aurten edo aste honetan Joanen 21. kapitulua modu simbolikoa eta sakonen azaltzen dauz. Eleizaren gorabeherak, Kristoren berrikuskundea eta gero. Simon Pedro bere anaiekin arrantzan doa. Hau, arrantzan eitiko deiaren seinalea da. Ebanjeliaz etxerako deia. Oraingoan gauzak ez doaz ondo, eta ez da bezera harrapatzen. Eliza buelta-bueltaka dabila, ez dela guztiz aurrera martxan jartzen, eta ez dela behar dan beste zorrotza. Edozein garaian aitzu eta ulertzen dan zerbait baina, zergatik ote da. Izan be, testuak gai horri heltzen deutzo, jaun berpiztu agertu arren, ezagutu eta autotzen ez da benena ere, eta ez da bera eskuratu ezina dalako. Baizik eta ikasleak buru gogorrak direlako, ez ziren konturatu Jesus zala. Jauna bapatean galdera bat egiten da. Semetxok, badozu ez zer jateko? Gauzak ondo ez doazela onartzen bai hartuz. Borrotaren onarpena lortu ondoren, konponbidea emoten dutze. Bota zarea txaluparen eskumaldera eta aurkituko dozue. Joanen idatzietan, oizko Adan moduan, agindu horren azpian esanai asko dagoz. Baina oinarrian beste modu batera arrantzan egiteko propasena baino ez dago. Beste baten hitzaz fidatuz, eta Pedro hasieran adierazten daben lez norberaren ausardiaz. Ez ezagunaren esanari jarraituz. Berehala gauzak ondo doaz eta emaitza eskasetatik ugaritasunera pasagara. Hauze bera gertatu jako lehenengo eleizari. Abranen seme alabak bakarrik kontutan hartu beharrean, ugariago ziren gentilei, paganoei zabaldu zanien. Orduan, Elizaren sareak izugarri bete ziren, eta danak sartu ginen Israelgo mesiaren ondarean. Hain zuzen, Pedrok eta beste anaiek seketasunez arrantzan egitere aitzi, eta garria zana onartu ebalako. Hona hemen urrengo pausua. Pedro jaunarekin barne bizitza gozotasuna berreskuratu dau, eta hau da liturgia eukaristikoaren irudia da, non berpiztua dago. Hau ez dana, honez gain, eleizak osasun bizi emoi izan behar da. Eta Pedrok eleiz ordezkari danez, bere jaunari maitasuna autortu behar dutzo. Jaunak 3 aldiz eskatzen dutzo hori adieraztea. 3 aldiz ukatu eban eta. Egindeko hutsegitearen ulermenaren miragarriak, Pedrok tristurara daroa. Taldi berean harriduraz bete eta aditzean arrokerian izan zala, traizinoaren jaustera eroan ebana. Izan be, bere betiko hankasartzean jauz izan. Bere burua aurretik jarri eban, arrantzara noa. Bere ukazio prestagogetoan, nire bizitza zugaitik ebongo dut haren antzekoa. Hain zuzen ere, hau da garrantzitsuena. Bere gogotik abiatu biharrean, bere maizuaren hitzaren arabera zareak botatzen ikasi ondoren, Pedro benetan bizi izan zan Kristorentzat. Joan nahi ez dozun lekure, beste ongaindik eroaten itxiz. Norberaren esklabotasunetik, begira berri batekin. Eta Jesusek azkenean esaten dutxo moduan, bera jarraituz. Hau hau guztientzako hitza da, geure gogo, indar, eta arain egitatik sasita gabiltzanen bitartean. Emaitzak barregarriak izango dira, etzare utz zaren antzera. Hoi jainko pustu daitela beti bizi barritu eta gaztetu dozun zure herria. Egizu, zure seme abalaba ordeko. Izatea berrezkaratu izan ez posturik. Ustori zendoarez itxaron daigula biztu eraguna. Postu egiten gara seme alaba doguzala jakitien. Batean adoptatuak, bekatuak ere bat zuntxitu ezin dauan duintasunez jantziak. Basko pozoa ez da emozio bakarrik. Bizitza arrakasta izan dauan ziurtasuna da jaunorenak gariala betiko. Eta pozorrek jauna aurrera begiratzen bultzatzen gaitu. Itxaropenaren sendoz bizitzera, begiak azken berpizkundearen egunean jarrita dana, osotan osuna izango dan egun horretan zu, gure aita guztion gandana izango zaran,
egun horretan. Azorion betierakoa izango dan egun horretan. Horregatik, hartoitz honetan agertzen da oraina, barrikuntza espirituaren aldeko esultazioa, Pasko misterioa, iragana, adopzioaren aintza, etorkizuna, berpizkunde eta betierako bizitzan itxaropen sendoa eukitie. Otoitza guztiak kristozentriko eta trinitarioa da. Nahi eta esplizitu giez esan, aita da bere arreiarengan jarduten dauana. Ona hartu jauna zure eleitzak pozik ekarritako eskaintza. Talako posa emondu txasun eskero, emoizu frututza betiko zoriona. Jauna, gaur gure eskaintzak bihotz-bihotzez aurketzen den txuguz, zure berpistoak posez bete gaituelako. Garen eta daukagun guztia zure eskuetan jartzen dugu. Heriotzaren gaineko garaipenaren doaina hundiari esker honeko entzun giza. Zuk emondu eskuzu posteko erraizorik handiena. Salbauak, maitatuak, betireko bizitzara deituak gariala jakitea. Eskatzen dutxun jauna, gaur liturgian bizi dugun pos honek bidean neutzi deigula, eta egun baten, zugaz betiko pos bihur dedila. Badatutxenetan frutxesko zehozer eleizak. Osamenean eukaristian sakrifizio eskatzen dagoela. Liturgia, pentsamenturekin eta egiten dagoela Paskoa laitasuna. Jangoikoren doaina dala urtortuz. Holan, eleizak lortu gora dagoena ospatzen dau. Jangoiko gazera bateko komuninoa. Paskoa ez da iraganeko oroitzapen bakarrik, egungo esperientza eta etorkizuneroko promesa baizik. Bere gorputza okurutzean eskainiz, uren beterea ekarri ditu lege zaharreko sakrifizioa, eta gu salbatzeko zuri bere burua emonez. Bere eginda abade, altara eta opari. Pasko 5. prefazioa da. Prefazio honek kristoren lanaren ikuspegi bateratua eskaintzen duzku. Kurutzean eta Paskoan kristo jainkoak aintzinatik iragarritakoa bai. Birantolatu eta benetan da. Beteten dau. Askatasunez eta maitasunez. Emotea behin betiko sakrifizioa da. Eta ez da errepikatu bihar. Eukaristia sakramentuz presente egiten dau. Sakrifizio bakar hori. Horregatik, aldarrikatzen dugu, erizak prefazio hori Pasko liturgian. Ez dutzoa iraganari nostalgia bergiratzen. Misterio bizi eta gorkotu bat ospatzen dago. Gaur egun eukaristionetan bizirik dagoan misterio horretan parte hartzen dugu. Ez dutzoa iraganari bakarri begiratzen, zure betiko sakrifizioan sartzen gara. Gure arrazon jauna, zuk eskaintzen duzkuzula eskaintza. Nok eskaintzen dagoen bere burua. Eta non eskaintzen deutzagun geure burua. Ikaz daigun zu handik gure bizitza, entregu bihurtzen dala, Paskonek gure bihotza barritu daiala. Zugaz batera amaiarik bako loiria, haintza ospatzen dugun egunera arte. Begitu jauna honez, zure herriari, betiko beziaren sakramentoaren erabarritu oso honez, gizu edo daitera haintzasko beteko dan araiaren biztura horretara. Otoitzonetan liturgia itxaropen eskatologikoa sakontzen dau. Orain, jangoikoa sakramentuen barritu gure izan gaitu. Orain deino ez, berpizkunde gaintzaren bantzaragoaz. Otoitzak espiritu altasun paskoakoa daiko, eta realitatea bat aderzoten dau. Orainaren kontsolamentua, espirituaren zazik, erredenzioaren gaiurrarantz itxaropenez proiektatzen dana. Horregatik, otoitxonegaz esan daikegu. Jauna, orain hartu zaitugu misterio santuetan, eta barritu sentiduten gara zure presentzia biziagaitik. Ontasuna, begiratzen duzkuzu bere herria zaintzen, eta usten aitalez. Aste hona izan, ikusiko gara datorren arte aste.